Hori, azkenean futbola gustatzen jaku, niri batez asko gustatzen jatan futbola, eta asteburuetan utxunia o denbora zenekan, bai lagunekin egoteko, baina beti futbolan gehiago jakiteko o gehiago praktikatzeko, gertu egoteko. Eta hori, arbitruan figuriak kuriosidadea sortu izostan, eta hasi nintzen, eta gazte, baina gutxinaka 14-15 urtekin, oso gazte. Azkenean, zan modu bat futbolean jarretzeko beste ikuspuntu batetik, eta futbola beste modu baten ikusteko jokea bat zen. Gainera, 15 urtekin dirutxo bat ataratzeko modu bat zen bai. Kuadrian lagun nekan arbitroa zena, pizka bera dana bentaja moduan zalte zozten, etorri egun baten ikustera tal, eta berak animo zozten aztera. Eta gero, ne batxe laugarren maila hor bukaeran, eta gero ordu handi, behatzi urte bat edo lan. Fizikoki azkenean lana gero eta onditxagoa da, futbolak abiadura gehiago daka, eta arbitruari eskatzen zaiguna askoz gogorragoa da urtia pasa dela. Azterketak ukitxe ditugu 3-4 aldiz urtean, eta entrenamenduan azkenean konstantia da. Zen naiz eta froga fizikoak 3-4 aldiz izan urtean zihar, partiduak astero dituzu, orduan preste egon dia zara. Kontuan eukit grupua Euskadikoa da 18 taldekua, orduan astebururo da 9 partido. Guztira urtete dira 14 jardunaldi, eta problemia arbitro kopurua ondutxa dala. Orduan, izango gara urte izan gara 14 bat. Orduan, gehienak izatezen, igual 2 asteburu, akazu juvenilak nazionalako lan, eta gero tercerakoa, eta noiz bai 4 astebururo. Orduan, nahi pertsonalki igual itxarote hori iluzia itxezatan. Partiduak berez asteburu dakau, tercerako partidua ez badakazu, juvenilak, oso beti dakazu, bai. Beste maila batzutan nahi hartu. Bai, hori da, bai. Bai, gazte mailetan. Gazte mailetan, bakarrik juveniletan. Ezertan erregional mailetan ez, bai juveniletan, bai. Gero Jorge eta Neri aurten aldaketa hondiko urtia dator, eta hor bai dirudi esarriko digutela marrazain bat urte osorako, eta segunda RF-ko partidu horietan batera jogo gara urte osoan, eta bigarren marrazain hori tercerako arbitruetatik aukerauko dugu. Baina oin arte hola talderik ez dugu eukin. Estilo bat izatea, gai izatea egokitzeko egunean ikusten dozunari, berdina zelai kriston ondo, perfecto, edo euriz egin da onde joan, zelai bat handitza dana lokastuta, eta jolazuna mota guztuz ezberdina. Orduan, gai izatea, behin zure estilua eukin da, gertatzen danari egokitzeko. Hori da. Azkenean partidu bakoitzat da mundu bat, eta azkenean zure datu behar zara partidua ondo ataratzeko. Baldin basoiaz beti zure estiloakin, eta partidua zikintzen bada modu batean esan da. Profesionalak azkenean pixkat danetan fijatzen zara, horra heltzeko ikusten oso zenbat lan india da, eta ze ona izan behar zara, azkenean dana bilakatzen dira erreferente. Batzuk badau zure estilokuak, beste batzuk pixka desberdina, danetatik aldo zuzeo zehartu. Baina, gu hemen Eibarren eduki ditugu erreferente batzuk, baina pixkan nauzizauak, Aitor Arrieta, Lesiguera, Mikel Alonso adibidez. Eta, ni oso gaztetatik eurekin juntzara linier moduan, marrazen moduan, eta gauza asko ikasi dituzu, asko lagundu zaitxue, asko babestu bai, inkluso, Markel eta Jorgekin bai, ni baino pixkan nauzizauak izan da, asko ikasi beraien gandik. Zelaitzen iten dozuna ondo saltua, jendeak sinistu da, pitatzen dozuna. Egizu igual ez dakasi behar ibez arbitraziana, pitatu duzu penalti bat olan flojo, igual argiza izan da, jendeak ez sinistu da. Nik igual esku baldia hori naiz, pitatu da baina kon todo ondo, penalti puntuan platan naiz tal, igual jendeak sinistu iten, hor klabia da ondo saltua zure erabakitzen. Azkenean ez dago barratian, jendeak izaten dago beste mundu badala arbitrazia barrakin o barbarik. Orduan hemen klabia da, igual presentzia fizikoa, lehen aipatu dugu prestakuntza fizikoa, nik pitatu dugu falta turbietik 5 metrotara, ez da berdina, zu balin lazer eta ez egizten eta urruntu ipitatzea baino. Orduan hor komponente asko da arbitro nahi izateko bidean. Barkartako lan bat, baina pasornatzen gure jendia datago bai. Gure basoruieko jendia, familia, zuzelaien bakarrik zauz, baina hortik kanpo, beste guztian zehar, maite egiten dugu gure artean, partidu eriburuz, ze partidu dakazu, nola jonda partidua, eta hori, azkenean laguntzen dugu, ez egotia zein bakarrik. Pentsa hori, zelaietako problematika hori ez dala pertsonalmente zure kontra, figurakin doiala, eta azkenean zure lana egin, eta horrela, ahalik eta goren heltzia. Azkenean
gustatzen jakun zehose da, eta bueno, gustatzen zaizun dana moduan, gero eta gora jun, ondo. Eta metxa home, lehenengo maila gailtzia, asko amestia da, baina bueno, holako zehose. Pisa Jorge ezaten da dena dira, azkenean Espainian profesionala dira 20 arbitro primeran, eta beste 22 segundan. Nire helburua beti izango egotzia, baina kontuan Euskadi osotik 35 garen, 3 jun dira Madridera eta zorionez Eibarko bizak igo dira. Ez dela kasu realista, justo urtero Eibarreko bizak igotia, ze azkenean oso zaila, Madriden zoazen 55, eta 55 zigo dira 28. Eta zorionez Eibartar. Pisa atorren ari da zaila dela goizan egotia, eta igual ikusten dugu orten, ni urtetzen nintzen San Juanetan justo bere aldizki egon, eta azken zara ego, eta jendea penioten justo bi hauek egotia eta erraza ale egotia. Azkenean ni uste Eibar mailan goren bidatzi sarien bisa sariela, Alda izan, bai.